Eju guztiak doazela pikutara, ama berdinak erditu, baditu zazpi alaba. Ama berdinak erditu, baditu zazpi alaba. Merezi duen moduan, zaindu zazue Araba. Bi urteko etenaldiaren ostean hasi dira Igorreko jaiak. Jai batzordeak ilusio handiz antolatu ditu aurtengo jaietako ekitaldi desberdinak. Gauzak horrela egitarauan aldaketak egin dituzte ahalik eta herritar gehienek jaiez goza dezaten. Jai batzordea berandu hasi zen arren festak antolatzen, inoiz baino parte hartze handiena izan du eta gainera 2019ko baldintza antzekotan egingarriak dira. Aldaketa nabarmenena herri bazkariaren egun aldaketa izan da. Bueno, beste barik, jai batzordea modu parte hartzailean funtzionetan dau, eta bertara proposamenak datoz, horrek dakar, gauze asko edo eskeletoa bera bardine izitea, baina bai dalkar, proposamen barriek dauzenean, proposamen horrik aurrera eroan alizitea. Hauze proposamen barriek, egon gara urte batzuk proposamen horregaz, da azkenean indogune da herrire bota galderea, da proposamen handiena izin de herri bazkariena. Azkenean ohitut egon gara beti guenetan izitea, eta gure izin dugu, azkenean herritar askok esan dugu, ia segaitik ez dugu zapatuen, joan aliziteko galdugu zen garen guztiek. Ostiralean arratsaldeko 7etan txupinazoa bota zuen Kepa Intxaustik. Aurten parte hartzea handia izan dela nabarmendu dute. Jendea gogotsu dau, azkenengo asteetan herrien zehar gai bakarra egonda, jaiek datozela, eta egiten da. Horrez gain, jaiak familia giroan gozatzeko aukera, hau da ume zein helduentzako jarduera desberdinak egongo direla nabarmendu dute. Ekintze gehienak familian aldirelain, eta azkenean romerie bai umeak azaldu guzin, jokuek, dauz olimpiada bai gazteantzako bai, gero bazkariek edo paellak eta tortilla bai familien iten dugu, gaztea bai eta kuadria bai, azkenean umeateko guzenak aprobetza egiten dugu aurikaz eta normalean urtean gara egunean eta gaue. Ekintzak izitan dire azkenean aurten adibidez umeak eta gazta apurbetu handiago bat direnantzako jokuek eta goten dira, normalean izaten da txikiago antzako, aurten gure egunez hartu da zaku bardinean, gure egunez hartu da apurren hausiagoak, geratan dira purtsu eta erdizka, olimpiadatan ezin dire sartu, txikiek azbez, azkenean gure egune da jinkanak eta holango jokuk eta hori, purtsu eta nagusi gau hartzeko parte. Gero dauz lehiaketa gastronomikoa, dauz paellak lehiaketa eta tortilla lehiaketa bebaik, horrek izaten dire oso garrantzitsuek, hemen Igorreko jaietan. Parte hartzea garrantzitsua izanik, kuadrilek eta elkarteek zapiak margotu dituzte herriari kolorea emateko. Bestalde erasoen kontrako protokoloari indar berezia eman diotela aitortu dute. Jaien oinarria beti izin de parte hartzea, azkenean kuadrilek eta kuadrilen olimpiadak beti izin dire jaien zeharreko ari eroale bat, eta urten ez da gitxeago izingo. Aurten ganera, nobedade moduen, elkarte eta kuadrilek, zapiek margotu dauriez, eta herrien zehar, udaletxean, kulturetxeko plazan, txosnagunean bertan, kiroldegian, horrik ipinite dauz herriari kolorea emoteko. Kuadrilla berezik gazteanak barriek dauz, azkenean 2 urte egin barik egonda, datozen gazte horrik pilatu indire eta anak batera datoz, eta bestalde batetik aipagarria da nik uste dut, lehen behokiten izin dugu erasoen kontrako protokoloa, baina aurten beste buelta bat emon jako, eta horreri beste indar bereziago bat emon jako, bereziki horratzak gazte feminista taldetik eta nukatik. Erromeria eta jai giro alaian gozatzeko aukera datorren igandera arte egongo da. Espero dugu gogo horrik ondo bideratutea, eta danok ederto baten pasetea azken batean, jai batzordeak prestatu dauen egitaraua, albideratuten dau, modu bateko edo besteko ekintzatan, gure dan ekintzatan ondo pasetea. Importantzean dien monotzegu alaia iziteko dana, egoteko nahiko
nahiko romeri, agentetan zeiteko dana, base paso guzen denboraldi gaz pasagune, azkenean gure gune da jaiek alaiek izitea, eta familien bebai bipasetea, azkenean umea bebai dantza egiteko eta dana, da saukiteko ordutegirik etzera joateko, erromeri epa dauz, disfruta baldira. Atzerapen horrek noski frustrazioa sortzen duela, haserrea jakinez sinestarazi nahi zaigula hemen arazo teknikoak baizik ez direla eta teknikoki ez zegoen arazorik eta arazoa horiek sortu dute. Donostiako udalak Antondegi mendian eraiki nahi duen surfparkaren aurka agertu dira zoologia, biologia, ekologia, ekonomia eta beste zenbait alorretako katedradun doktore eta lizentziatu unibertsitario. 20 bat zientzialarik txosten bat sinatu dute Donostiko Antondegi muinoaren ingurumen balioa azpimarratzeko. Eta Wave Garden enpresaren olatu artifizialen proiektuak ekosistema horretan izango luken eragin negatiboa zohartarazten dute. Olatu artifizialen azpiegitura balio faunistiko aberatsa duen mendian eraiki nahi da kostaldetik 4 kilometrora. Antondegi Berdea plataformako talde kontserbazionistek eskatuta egin da txosten berri hau, eta bertan eremu horren ingurumen balioa jasotzen da. Inguruan dauden hegazti eta ugaztun komunitateetan jarri dute arreta, eta azpimarratzen da garrantzi handia duela tokiko eta eskualdeko korridore ekologikoen sarean. Txostenaren arabera Antondegik Atlantikoko landazabaleko paisaia konplexua du. Bertan larreak, segabelardiak, zuhaiztiak, eskaiak eta laborak daude, eta flora eta fauna aberatsa ditu. Azpimarratzeko abestalde azken 30 urteetan Donostiak landazabalaren azaleraren 140 inguru galdu dituela. Gainera eremu hori hegazti espezie askok atxeden hartzeko, elikatzeko edo abia egiteko erabiltzen dute. 117 hegazti espezie erregistratu dira, horietatik 46 ugalketarako hegaztiak, eta horietatik 33 espezie mehatxuen euskal katalogoan daude. Zientzialariek adierazi dute Antondegik balio handia duela korridore berde gisa. Bertute horien aurrean aditu horiek azpimarratzen dute enpresaren instalazioak modu objektiboan laguntzen duela landazabaleko paisaia hondatzen, eta biodibertsitatearen galera garbia eragiten duela, urbanizatu gabeko lurzorua lurzoru urbanizatua zordezkatzean. Txostenak azpimarratzen duenez, 6,2 hektareako azalera okupatzeak, sarbide berriak eraikitzeak eta instalazioa ustiatzeak oso modu larrian eragingo lukete. Gainera gogorarazi dute igerilekua eta haren instalazioak eraikitzeak zerikusi izango lukeela sarbideko komunikazio bideak egokitzarekin, inguruko ibilgailuen zirkulazio handitzarekin eta pertsona kopurua ere handitzarekin. Ukraina mundu osoko ale esportatzaile nagusietako bada, zerealen esportazioan munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta egon dira Ukrainako portuetan, eta horrek Euskal Herrian ere eragin handia izan du. Esaterako hemen aurrean dugu Madalena hau egiteko, Ukrainatik esportatzen den ganari hori erabiltzen dute, eta hemen ordizean azokan gode eta okinek esan digute ikaragarri igo dela, 130 igo dela gariaren prezioetan. Ni guri erosten dut, eta lehen bidai baten izaten zen, hasi nintzen, 1.000 euro ondo labiltzen ginen. Hasi ginen igotzen, eta 1.500. Eta gero azkenean 1.900 piko, ia 2.000 euro. Eta ja beste mezu bat bidali zidaten, askoz garestu indala,
eta prezioa eta lista bat jarrita eta bidali ziguten, eta ez dakit urrengo bidaia zenbat izaten da, baina 30 tanto por ciento gehiago. Azten naiz pagatzen, eta gero ingo gehiago, ez dakit azkenean zenbat izango da. Eta horrek ere, salmentetan, izugarrizko eragina du. Hasieran igo nun prezioa eta gogorik ez dauket igotzeko. Nik ez dauket hori. Aguantatzen balin badez, hola, jarretuko dut. Hori garie da, baina ari bidez, olioa ebai, madalenak egiteko erabiltzen dut. Lehen euro bat ez nuen litroa ordaintzen, eta orain 3 euro litroa. Agira, zema da. Baina irineta, adibidez, nire irinete olioa, una pasada. Okinak ez dira prezio igoera sumatu duten bakarrak. Adibidez, arrautza saltzaileek euren oioak ilikatu behar dituzte, eta ematen dieten hartuaren prezioa ere asko hazi da azken hilabeteotan. Lehen hori oso galesti zeten zan, baina oin gehiago. Lehen hori igual 10 kilo, 50 euro, eta orten 100 euro eta gehiago. Hain arratza saltzaileak hor bai. Eta? Arratza gutxi gio dugu, hondik gutxi. Gero hain da bolana bat, oioan agarratzik dute, ejemplo jartzu, txori agarratzi ointxe dute. Eta oain gio ezkeo saldu ezin etorreko lintzake, orduan ez dugu handik gio, baina udazkeni jasotzeko askotak dut. Oain saltzen dut 3 erdi dozena, launa gutxinez udazkeni. Momentu honetan galean egia. 40 kiloko zakua, bentsu zakua, 8 euro kostatzen da. Eta 40 kiloko seio dute. Oin dela dema gutxi, 15-etik 8 egun da. Urter dineo. Ukrainako gerra izaten ari den eragina handia dela baieztatu digute saltzaileek. Asko. Eta gero eta gehiago, seguro baiez. Ikera. Bestela galdetu, txala azte duten nahi eta snietea azte duten nahi galdetu. Energiaren nazioarteko agentziaren kalkuluen arabera, egungo politikei eutxiz gero munduan ibilgailu elektrikoen salmentak 120 baino gehiago izango lirateke 2030ean. Eta iragan 2021ean berriz 110 inguru izan ziren. Hala ere klima helburuak betetzeko 100 hori 160koa izan beharko litzatekela uste du. Salmenta gorantz egiten ari badira ere, Europako Batasuneko ibilgailuen 194 dira erregai motordunak. Europar Batasunak helburu gisa jarri du 2030erako 30 milioi ibilgailu elektriko izatea errepidetan, eta 2035etik aurrera salduko dire guztiak isuririk gabekoak izatea. Hori ala iazko salmenta guztien 120arekin oraindik oso urrun egongo da mendearen erdialderako karbono dioxidoaren isurketa garbien hutsaren helburarekin bat etortzeko beharrezkoa litzateken 160. Hego Euskal Herriko datuei erreparatuz gero, aurten maiatzera arte saldutako 10 ibilgailutatik bat elektrikoa da, 111, Europar Batasuneko batez besteko 100 berean. Salmentak 150 ditu dira urtebetean. Orotara 1227 ibilgailu elektriko saldu dira. Jauzia handia da, 2010ean 20 auto baino ez ziren saldu, eta 2016ean 171. Bien bitartean epe laburrean teknologia elektrikoa edatzeko oztopo nagusiak energiaren nazioarteko agentziaren arabera bateriak egiteko ezinbestekoak diren mineralen prezioen igoera eta hornikuntza katearen haustura arazoak dira. Litioa, bateria horien oinarrizko osagaia 2021eko hasieran baino 7 aldiz garestiagoa kotizatzen da orain, eta nikela eta kobalto ere izugarri garestitu dira. Testu inguru honetan Baskebolt iritsi da, egoera solidoko bateriak ekoizteko euskal ekimena jarri da abian, 2027an 10 gigabatio orduko edukiera lortzeko helburuarekin. Helburua jarri ditugu, argi dago zer egin behar dugun, eta deskarbonizazio eta trantsizio energetikoari ekiteko badugu tresna bat gehiago. Honen atzean Eusko Jaurlaritza, Iberdrola, CIA Automotive, Enagas, Eitino Energy eta Zik Energi gune daude. Ildo horretan Euskal Herriko bi ekoizlerik handienak Mercedes eta Volkswagen etorkizunean ibilgailu elektrikoak produzitzeko pausoak ematen ari dira. Mercedesek aurreratu du Baskebolt egitasmoa babestuko duela. Gizakiaren arrastoa Antartikara ere heldu da. Zientzialariek lehen aldiz aurkitu dituzte mikroplastikoak Antartikako elur erori berrian.
Zelanda Berriko Canterburyko Unibertsitateko ikerlariek Antartikako 19 gunetako lagine jaso dituzte, eta horietako bakoitzak plastiko zatitxoak zituen. Mikroplastikoak material plastikoen higaduratik datoz, eta arrozale bat baino txikiagoa dira, batzuetan begi hutsez ikustezinak. Esaterako guk askotan soinean daramatzagun arropak sintetikoak dira, plastikozko jatorria dute, eta horiek ere erabilerakin fibrak askatzen doaz, eta fibra horiek ere mikroplastikoak dira. Beraz, ez dute jatorri bakarra, baina bai dutena amankomunean neurri txikikoak direla, eta zenbat eta neurri txikiago eduki, orduan eta mota guztietako izakietan barreiatzeko edo zabaltzeko aukera gehiago, eta ondorioz kalteren bat eragiteko aukera gehiago. Ikertzaileek Antartikan 29 partikula aurkitu dituzte urtutako elur litro bakoitzean. 13 plastiko mota identifikatu dituzte eta laginen 80% etileno politereftalatzkoak aurkitu dituzte. Horiek plastiko eginiko botila leunetan eta hungintzan erabiltzen dira gehien bat. Identifikatutako mikroplastiko horien jatorria bertako ikerketa zientifiko guneak direla adierazi du Alex Sabes ikerlariak The Cryosphere zientziari buruzko aldizkarian. Orain arteko ikerketetan aurkitu izan dute mikroplastikoa Antartikako itsas izotzean eta azaleko uretan, baina elur freskoa topatzen duten aurreneko aldia da. Ia Zientzien Akademia Nazionaleko prozesuetan argitaratutako ikerketa garrantzitsu batek dio mikroplastikoak mundu osoan zehar ari direla edatzen, askotan hautsak, haizeak edota itsas korronteak garraietzen dituztela. Horren adibidetza dugu 2020an ikertzaileek mikroplastikoak aurkitu zituztela Everest mendiaren gailurretik gertu. Itsaso sakonetan ere aurkitu izan dira. Zientzialariek diote kutsatze honek eragin lokalak eta zabalagoak izan ditzakela, gizakiongan ere esaterako. Duela pare bat hilabete gizakien odolean atzeman zituzten mikroplastikoak lehenengo aldiz. Ondorio kaltegarriak eragiteko potentziala dute medikuen arabera, zelula heriotza eta alergia erreakzioak barne. Ume txikiei, amek titia ematen dieten esnean ere, jada trazak edo somatzen direla. Testuinguru honetan ohiturak aldatu behar direla dio eguzkiko kideak, plastikoak sortzari utzi eta horrela horiek galarazi. Mikroplastikoen aurrean ordea ez du irtenbiderik ikusten eta arazo larria dela esan digu. Dugu indikoak izateko da Labako podcast bat, duela bazakit 2 hilabete gutxi gora bera, martxoan sorturiko podcast bat, Labako sorkuntza bat, eta aritzen gara Iker eta biok podcast honetan. Nola piztu zitzaigun idea, ez genuen nahi utsunerik bete, inolako momentutaz, baina bai erabaki genuen, guai legoke zerbait divertigarria sortzea Laban bertan, Labakidea garenez, eta bestaletik humorezko saio bat. Izena pentsatu genuen oso ohikoa izaten da, Iruñekoa euskaldunongan olakoak aditzea, ongi aritzen zara euskaraz, ongi egiten duzu Iruñekoa izateko, eta iduritzen zitzaigun, pixka bat, humorearekin jokatu nahi genuen, jendearekin konektatu eta erakutsi pixka bat zela zerbait lokala, zerbait Iruñetik sortua eta Iruñeko jendearen dako batez ere, eta batzen modu bat jende hori geure ganatzeko, berehala edo zeinek Iruñean izen hori aditzerakoan badaki zertaz ari garen, eta irri egiteko baliatu dugu, batzutan asaldatzen gara horrekin, baina eman bertzei buelta eta gurera ekarri dugu. Podcastak ez du ardatz nagusirik esango nukenik, normalian deitzen dugu jendea eta animatzeko jendea esaten dugu etorri kuskuseatzera. Orduan esango nuke podcast hori dago pentsatua kuskuseatzera. Iruñeko gauzei buruz mintzatzen gara, gure gauzei buruz mintzatzen gara, gure adineko edo ez adineko jendeari buruz mintzatzen gara. Da, esango nuke popurri oso nahasi bat, baina normalki tortzen gara ona, ongi pasatzera eta parra egiteko esango nukenik. Eta gero,
egia da, errepasoa egiten diogula pixka bat gaurkotasunari, ez bakarri kalekoari ere, eta baita ere, edozein albisteri, Iruñarekin lotutako albistei, eta badan modu bat pixka bat, irri egiteko, baina eraberean ere, gure mezu politiko guztiak ere hor daude, eta ez da kasualidadea, ateratzen ditugun gaiak horiek izatea eta ez beste batzuk. Esan dut, humoretik bai, baina beti ere badugu ere irizpide politiko batzuk eta horiek ere presente daude. Lehenbiziko helburua izan zen laba etzela, argi genuen laba etzela izanen bakarrik erakusleio bat eta kafetegi bat. Nahi genuen hemendik ere proiektu berriak sortzea. Eta hau izan da sortu den lehenbizikoetako bat. Bestelakoak ere sortzea espero dugu, eta orduan lehenbiziko helburua hori, hemendik ere gauzak sortzea. Hor podcastaren formatua iduritu zitzaigun interesgarria izaten altzela gaur egun, eta bai ikusi ditugu zenbait adibide, eta horietan aurkitu dugu inspirazioa, baina bestalde, hau ez da podcast profesional bat, gu honetan orain hasi gara improvisatzen pixko bat, eta beraz helburu hola handirik ere ez dugu. Kontua litzateke jendea labara gerturatzea, saioa zuzenean ikusteko, bide laba ezagutzeko eta hemen jendea ezagutzeko, eta bestetik jorratzea, hemen inguruko gaiak, Iruñeko gaiak, euskaraz, humorez, eta hori ere bada beste helburu importante bat, horrelako podcastak euskaraz ez baitira inbeste, zakit badiren ere, hola modu honetakoak, eta bada beste tresna bat, jendeak ohitura dezan, euskaraz aditzeko, euskaraz gozatzeko, euskaraz ongi pasatzeko, eta hori da azkenean ere labaren helburua, orduan. Podcasta 15ean behin grabatzen dugu, ostegunero, 15ean behin baina ostegunean, Labako egoitzan, hemen bertan, Oholtzan, 7:30 hasten gara, eta normalean, hurrengo egunetan entzun gai da bai Spotify, bai iVooxen eta Euskal Herria irratian, batez ere irrati honekin egiten dugu kolaborazioa, eta Euskal Herria irratiko webgunean dago entzun gai normalean. Gero bestalde podcastak baditu sare sozialak, aritzen gara batez ere Twitterren, eta saiatzen gara Twitterren sortzen konexio edo interakzio hori entzuleekin. Ongi egiten dugu Iruñekoak izateko, gure podcasta da, batzutan ez dugu ongi egiten, baina hori berdin duz, saiatzen gara egiten ez da. Ongi pasatzen dugu gutxienez, ongi egiten ez dakigu, baina, momentu nik oso atsegina da guretzat, eta baita ere entzuleentzat. Orduan ez galdu, 15ean behin ostegunean hemen Laban bertan, eta probestu baita ere labazkide izateko, Labako bazkidetza kanpaina hasi berri da, eta bazkideak behar ditugu, hasi que etorri, entzun, aditu eta ikuskuseatu. Sortu berri den fitness lasterketa bat da, eta bertan 8 indar proba eta 8 kilometro korrika alternatzen dira. Esperientza bezala izugarria izan da, jende berria ezagutzea, toki berriak ezagutzea. Gaur adibidez, begira, Santa Monikan nago, Iroxari esker, eta horregatzen toki gehiago ezagutzea espero dut. Eskerrak eman nahi diziote bai
denontzat gimnasioari, eta batez ere entrenatzaileari, Ismael Mateori, aukera hau emateagatik, eta nola ez nire familiari, nirekin etorri dela honeaino. Eskerrik asko. Eta tiporin, eta kotxorin, bakarrik zauden beldurren menpen. Hemen nago beldurra kanpo, ez naiz izango zure preso begietara gatazkalatza. Nire indarra, etxera bidean bakarrik, etxera bidean bakarrik, izkina denetan izun. Denetan beldur, etxera bidean bakarrik, etxera bidean bakarrik, mila begi dituzu, mila begi dituzu. Etxera bidean bakarrik, izkina denetan izun, izkina denetan beldur. Etxera bidean bakarrik, etxera bidean bakarrik, mila begi dituzu, mila begi dituzu.